Orduan, batun garbi gelditzen da, arloen logika horrekin apurtu egiten dela, baina ze gehiago aldatzen da batun jaione? Nik esango nauke aldatzen dela dana. Azteko aldatzen da irakasliok daukogun enkargua gelara juterakoan, ezta? Ez goiaz eduki batzuk transmititzera edo eduki horrek emutera gero kompetentzia konkretu batzuk garatu deixien bakarrik, ezta? Edukiak bai, beharrezkoa die kompetentzia garatzeko, baina beti kompetentzia horrek pertsona ereduan zerbitzura ulertuta, ezta? Gure enkargoa da gelara joan eta pertsona eredu konkretu hori garatzen laguntzia. Hori da, nire ustez, aldaketa handizenetako bat. Beste bat, eta ezinbestean eman bidana, eskutik ebatuta joan bidienak, ebaluazioa, ezta? Badauku oinarte erabiliogun ebaluazio zertifikatzaile bat, pixkat balidatu edo ez, itzen dauena ikaste prozesua. Eta, itzen dugu aldaketa bat, eta ebaluazio ezigarri baten kokatzen gara, ezta? Azkenean nahi duguna da, ikasliek eurek, kontzientzia eukitzia, euren ikaste prozesuaz kontziente izatea, eta gai izatea aurre ikusteko ze pauso egun bidituzten garatzen jarraitzeko, ez? Eta gehituko nauke bai, emuten dela aldaketa handi bat irakaslean rolian, eta ondorioz ikaslean rolian, bai. Irakaslea pasatzen da, danan erantzuna eukitzetik, ez? Pasatzen da, danan erantzuna ez eukitzera, eta ondorioz, bide lagun rol horretan kokatzera, ez? Bidea ikasleakin batera itxera, eta zentrutik periferiara pasatzerakoan lortzen dana da ikasleai berai zentruan lekua utzi eta eurak bihurtzia euren ikaste prozesu horren jabe eta protagonista. Eta hor bai uste dut importantia dela eukitzia, bai arduradun eta hezitzaileak egotia hortan sartuta, motibauta eta eukitzia gaitasuna besti tiratzeko, ezta? Eta eukitzia eraldaketak behar dauen ritmua azkenien, ez?